Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsikoetan eta zure zaporeaoan, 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 zaporeaoan. Jo, ze polita, hola, kaixo, hola. Kaixo, mi esker. Ze muz. Ondo, eta zu? Ondo, ze luzio. Zu hemen egustea. Mi esker. Jo, ze polita egin duzuna. Ze abestira, oi? Hori da nere zintzilik diskoko abesti bat, korapilatzen du izena. Korapilatzen, eta, nola sortu zenuen? Abesti hau sortu nuen, pertsona bat ezagutu nuen garai batean, eta egia esan, bapatean etorri zitzaidan letra hau, eta puntatu nuen berehala, eta egia esan nahiko arrakasta izan du jendearengan. Zergatik musikaria? Bueno, egia esan gusto kontua izan da, txikitatik jaso dugu musika, etxean eta familiako jendea musikaria delako. Aita musikaria da. Aita, osaba ere bai, amona ere bai, jende asko. Eta orduan beti jaso izan dugu etxean, eta nik uste dut azkenean horrekin hasi zeranean, gero ateratzen zaizula, era natural batean. Zetan kokatzen zera komposatzeko garaian? Aldera zaila da, Bueno, gehiagin pentsatu gabe. Egia esan, saiatzen naiz, barrura iristen zaizkidan gauzetan pentsatzen eta pixka bat nik uste zugan eragina daukaten gauzei buruz idatzi beharko gerukela guztiak. Eta guztiok ez abesti bai, baina behitza idatzi ez gure sentimendua. Hori da. Nuni noenio joa zen eta... Hori da, oso garrantzitsua da, azkenean beti laguntzen digu, ez? Hola. Holaz, eskaiketan taldean aizezune, baina nien zalantza badakat. Eskaiketan zera, zuge proiektua baina leheno, edo ondoren. Eskakeitan, hasi genuen, bueno, hasiera ni ez negoen, baina 2010 urtean sartu nintzen ni, eta hoen 10 urte bete ditut proiektu hortan, eta pianoa jotzen dut, bueno, teklatua, sintetizadora, abesten dut baita ere, eta gerora sortu zen nire bakarkako proiektua. Nolatan eskakeitan eba? Hasiera batean, baxujolearen irakaslea nire aita zen, nire aita bajo irakaslea da baita ere, eta orduan komentatu zioten teklatu jole baten bila zebiltzala, eta orduan proba ginuen, eta gustora sentitu nintzen beraiekin, eta horrela hasi ginen. Zer eman duzu eskakaitanak? Gauza pila bat, eman dizkit, eta oraindik ematen dizkit, zeren orain buru belarri sartuta gabiltza bira berria prestatzen, eta azkenean urteen poderioz eta denbora asko elkarrekin pasata, familia txiki bat osatu dugu, elkar asko maite dugu, oso ondo pasatzen dugu elkarrekin, eta pila bat ikasten dugu, nik musikan asko ikasi dut bertan kontzertuak ematen, eta furgonetan errepidean kilometro asko egiten, eta denbora guztian ikasten dut. Zer ezibegintasuna dago haundia nik suposatzen dut, baina olatzen berri ez
begiratuta eskak egiten eta Olaz Salvadorren proiektuen abetean. Nik uste zer ikusirik ez daukala. Dauka. Neskak egitanen oso ritmo intensoa aukitzen dugu, oso azkarra, gehien bat jaialdietan jo izan dugu, gau giro batean eta jendeak asko dantzatzen du. Da, ritmo horrela frenetiko bat. Eta nire bakarkako proiektua oso lasaia da. Azkenean asko intimoagoa da eta kontzertuak ere oso desberdinak dira, izan daiteke bai lekuagatik eta bai giroagatik. Jendea lasaiago egoten da, nire kontzertutan. Nola antolatzen dituzu zure kontzertuak? Egia esan agenda nahiko beteta ukitzen dut. Bai. Eta orain adibidez, eskakitanekin diskoa aurkeztuko dugunez, nire bakarkako proiektuko bira amaitu genuen, eta orduan orain eskakitani begira gongo gara. Bi proiektu edo bitantzen edukitzeak nola eramaiten du musikari batek? Nik uste musikari asko dituztela proiektu bat baino gehiago, batzuk 5 edo 6 ere bai. Eta musikari bezala nik uste aberasten zaitula. Beti ez daukazu gauza bera egiteko gogoa eta azkenean proiektu bakoitza desberdina da, jendea desberdina da, eta guztiek elikatzen zaituzte era batera, orduan nik uste polita dela, batzutan estresagarria izan daiteke, baina polita. Eta zure disko, lehenengo diskoa, aterazenean, zer sentitu zenuen edo, zer izan zen disko bat, zure zen ateratzea, zer edo gaztea zea, eta orduan gazteago izango zinen, ez? Bai. Diskoa ateratzean egia esan ez dakit ez da hitzez azaltzen zer sentitu nuen. Egon nintzen denbora pila bat prestatzen, pila bat lagundu zidaten baita ere, musikariek eta inguruko jendeak, baina nire izena eta nire abizena, eta nire diskoa. Eta ardura maila handia sentitu nuen, egun horietan lo gutxiago egin nuen, baina ilusio handiz argitaratu genuen. Aitak eta osabak ere aholku batzuk emango zizkizuten, ez? Bai, baina azkenean beraiek esperientzia handia daukatenez, nik uste badakitela mundu honek nola funtzionatzen duen eta saiatzen direla nik nire bidea egiten. Bai, askotan esan didatela mundu hau oso aldakorra dela, efimeroa dela eta azkenean nahi dudan egiten jarraitzeko arrakasta izan edo ez, eta hori oso aholku garrantzitsua da. Zer ikasi zenuen? Psikologia. Ni psikologia nahi dut ikasi. Bai? Bai. Polita da psikologia. Bai, polita. Claro, horregatik esan duzulan itzena eta... Sentimenduena. Bai, horregatik idaztea gustatzen zait. Noski. Ulertzen duzu. Oso ondo ulertzen dut. Eta psikologiak, hemen galdera nahiko esperimentalak eta buskauak. Ai, ama. Gustatzen zakigu, esan duzu itzena eta psikologiak eman duzu aukera musikarekin nolabait nahazteko edo bateratzeko, zer lotura egingo zenuke berdin badago psikologia eta musikaren artean. Nik edukidet aukera adibidez, kontzertu berezi batzuk emateko, saio limbikoak izena dute. Eta bertan egiten ditugu musika, literatura eta emozioak hiruak batera. Ze polita! Otsailean edukiko dut hurrengoa eta asko gustatzen zait.
emozio guztietan zehar bidaiatzen dugu musikarekin eta literaturarekin, adibidez. Egin dut beste gauza bat izan da musikoterapia ikastaro bat. Hori ere asko gustatu zitzaidan. Eta asko ikasi nuen, egia esan gehiago ikasi nahiko nuke horren inguruan. Garrantzitsua da. Eta psikologa bezala, zer uste duzu musika? Zer eragin dauka musika gizartearengan edo guregan? Eragin handia dauka. Musika asko erabiltzen da gizarteko gauza ezberdinetan, adibidez, arropa denda batera zoazenean, musika oso altu jartzen dute, eta oso musika bizia arropa gehiago erosteko. Eta bai. Eta gauza horiek demostratuta daude eta nahita egiten dituzte, baina gero guk ez diogu baliorik ematen edo ez gara konturatzen eta... Ez gara konsiente, ez? Hori da. Eta musika berez oso garrantzitsua da eta eragin handia daukagugan, baina ez diogu garrantzirik ematen. Hori da penagarriena. Eta garrantzia eman beharko genioke ez. Hori da. Nere ustez bai. Bueno, hola, mila esker dutzeagatik eta bilaleko niago muso handi bat gure ikuslei. Oso ondo. Gama jende. Agur! Agur!